Euskararen presentzia pandemia garaian. Horixe aztertu zuten duela gutxi Martin Ugalde foroan. Ez dute den bigarren maila batean gelditzen ari, lehentasunen artean ez dute dagoen, horiek eta gehiago xeatuko ditugu gaurko saioan, izan ere alderdien erabilera hitz egingo dugu, baita gaur egungo egoerari buruz ere, eta noski aurrera begirako gakoak eta egin beharrekoak zein diren. Politikaren alderdi publikoa eszenifikazioa da. Politikariek berek esaten dute askotan eta alderdi bakoitzan hori ari zaion, ba horren arabera moldatzen ditu mezuak eta autolinguistikoak ere horren arabera egiten ditu. Eta bueno, batzutan ikusten da auto horiek egiazkoak direla, atzian badutela benetako erabilera bat hizkuntzari dagokionez, eta beste batzutan ba sinezkotasun falta ba nabarmena da. Ez dut uste asko aldatu denik politikarien jokabidean. Egia da denboraz larri ibiltzen direnean ba ordun arriskua handiagoa dela erderara jotzeko euskara baztertuta, baina hori gertatu da pandemiakin, egia da. Baina pandemiari gabe ere gertatzen da, eta kazetariek oso ondo dakizute. Nik uste dute, bi kezka nagusi direla. Bat, alarma egoeran, alegia, alarma egoera izan denean, segertu den hizkuntza eskubideekin, iruditzen segulako, alarma egoerak erakutsi duela, zoritzarrez, gaur egun hizkuntza eskubideen bermerako dauden mekanismoak ahulak direla. Ta gero bigarrenik, pandemia honek hizkuntzaren normalizazioan zenolako eragina utz dezakeen kontuan hartuta, pues aliketa eragintzar gutzien utz ditzan zeintzu diren berehala hartu beharko liratekeen neurriak. Hiru ardatz dira, ezta? Batetik, osasun asistentzia euskaraz jasotzea, bigarrenik informazioa edabide publikoen aldetik euskaraz jasotzea eta hirugarrenik jarraibide segurtasun mezu guztiak euskaraz jasotzea. Orduan, iruditzen zaigu berrikusi beharko diela bertan abian jarrita dauden planak, indarrean dagoen araudia eta bar, benetan protokolo batzuk zehazteko, protokolo batzuk definitu beharko dira halako urraketarik hain modu errezean gerta ez dadin. Nik uste dut oro har ez hizkuntza politika, baizik eta oro har hizkuntzaren bizi berritzearen prozesu honen abagunean oso momentu delikatuan gaudela, ez? 60 urteko ibilbide bat egin dugu, meritu handikoa askoren aldetik eta bar, baina bueno, aldi berean une inpas moduko batean aurkitzen gara, oro har sozialki eta gauza askogatik, eta uste dut oro har estrategia asko, esango nuke gehienak, berpensatzeko beharrean gaudela, ez da, bai edabideen arloan, bai hezkuntzaren arloan, bai lan munduaren arloan, kulturgintzan, eta abar, ez. Eta zentzu honetan, iruditzen zait, abagune honek eskatzen duela gelditzea pixkat, eta euskalgintzako indarren, indar publikoen eta alderdien artean, akordio sendoago bat euskararen, osea, nondik gatoz eta nora goazari buruzko akordio bat sukaldatzea. Ez dut uste kontu elektoral badane, areago guztut kontu elektoralak traba direla honetarako, eta hauteskundeak aztuta sakonagoko sukaldatze bat eskatzen duela gai. Gehiago edo gutxiago, pandemiaren krisiak agerian utzi du askoren ustez hizkuntza eskubideen bermerako mekanismoen ahultasuna. Indar politikoen jarrera eta erabilera ere izan litezke horren isla, eta batzuetan, badira itzalpetik argira ateratzen diren mezu inplizituak ere. Hauteskundeen testuingurutik harago baina, berehalako neurrien behar azpimarratu dute aurrera begira. Prentsa oharrak egiten direnean, prentsaurrekoak ematen direnean, negoziazioen berri eman behar dutenean, hor nola ze hizkuntza erabiltzen da. Funtzioak egiten du organoa, biologian esaten den bezala, alegia, zuk politika egiteko euskara erabiltzen balin dazu, mezua, hor implizitua dagoen mezua da, euskarak balio duela politika egiteko. Ze hizkuntzatan funtzionatzen dute alderdien barruan. Erdaraz, eta gero kanpaina bat egin behar balin badute, eskatzen diote zeari, publizitate agentziari edo kanpaina, eta kanpaina
erderaz eskatzen diote, eta gero euskeratu egiten dute. Eta hori askotan kritikatzen da. Eta ondo kritikatua dago, zeren funtsa, abia puntua, euskerak ere izan beharko luke. Planteatzen eta pentsatzen behar horrek ez du bakarrik interpelatzen, esan zagun euskalduntza publikoa, ez da, erakunde publikoak, alderdiak, eta bar, zuen baitere interpelatzen duela euskalduntza soziala deitutako hortako sektore desberdinak, ez da, eskotan oso sektore mentalidadean pentsatzen dutelako, eta sektore bakoitzak dauka arriskoa pentsatzeko gainera munduaren zilborra dela, euskalduntzaren zilborra dela, eta beretzako hitzarmenak lortu, eta beti gehiago eskatzen segi, bueno, hori eskema bada, baina horrekin ere ez du zelulazko inpaseo konponduko, eta euskotan galtzen ari garen likidoaren galera hau geraraziko. Nik ustot, danok gaudela deituta estrategia sakonagotik pentsatzera, euskal gintzako sektoreak barne, uste dut aldatu behar dugula zikloa, hau da, gatoz ziklo armatu eta bar luze batetik, non batzuk erakundeak legitimatzera eta bestatzuk erakundeak deslegitimatzera jokatzen zuten, eta hor erabat arrakalatuta eta blokeatuta zeuden euskal gintzako elkarlan posible. Gaur egun beste estadio batean gaude, dut lehen aldiz gaudela benetan aukerekin sektore desberdinetako, lurralde barkatu desberdinetako eragile publikoak, familia desberdinetako esan dezagun euskal gintza indarrak eta eragile politikoak norabide batean fundamentuzko zerbait egiteko, eta honek eskatzen duela akordio bat, eskatzen duela proiektu bat, eta honek ez dago zer ikusirik leia elektoral batekin. Gure txostenean, jaso dugu, pues, lan munduan, ingurune digitala, edabideak, sortzaileak, edizioa, duen euskalduntza, lehia ere muzeremu non kokatzen diren, bere alako neurri horiek eta bere alakoak diogu, eta iruditzen zaigu, Euskal Autonomia Erkidegoaren kasuan, hauteskundeak egonda, pues nahiko genuke kanpainan zehar entzuten adina, baino gehiago entzutea euskarak ere lehentasun izan beharko duela etorkizuneko politiketan. Gure ustez arretagune garrantzitsu bat hezkuntza da, zai dut, azkenean, egun beti esaten dugu hizkuntza baten normalizazio prozesuan behar ditugula. Hiztunak, espazioak eta tresnak. Kezka batetik gatoz, zein da gure gaztetxoek derrigorrezko hizkuntza mintzen dutenean, zeinolako hizkuntza gaitasuna duten, iruditzen zaigu, hor datuak etziela oso baikorrak, honek okertuko du egoera, hortaz hor, benetan, ildo estrategiko bat zabaldu behar da. Egia da, lan mundua, alegia, bakarrik ez ditugu istunak behar, gu behar dugu eremu ekonomikoa euskaldun du, hortaz, guruzez horrek ere arreta eman beharko zaiola, ez ditu batko zela, kontuan hartuta, oain, egonetekelako tentazioa hori guztia agendatik kentzeko. Bere alako neurri horietan, norabideak eta lan lerroak ere finkatu nahi dituzte. Lan eremua, edabideak, hezkuntza dira horietako zenbait. Era berean, badira politikaren jardunari begira zehaztuna dituzten gutxienekoak. Hainbat norabide ari direla indarra hartzen, horietako bat da lan eremuari ekin behar digula. Berroi urtetan izugarri inbertitu digula hezkuntzan, baina lan eremua horma erraldoi badela, eta horrengo nolain belaunaldia postu bat, bai? Belaunaldia postu bat, eta postu politiko eta instituzional sendo bat izan litekeela, lan eremuaren konkista hori edunean jartzea, baditugula gaitasun teknikoak horrelako zerbait egiten hasteko, horrek eskatuko lukela euskalgintzan inoiz egin dugun artikulaziorik haundiena mota guztitako erakundeen artean eta bar. Orduan, bueno, nik uste hori karri zentral hori hartzea izan litekeela bat, baina hori baino gehiago ere badaude edabideen, uste dut edabide gintzaren matrizea bera aldatzera deituta daudela, hezkuntzan ere de ereduari hasten duan ematea deituta daudela, gauze asko daude egiteko, ez da? Nik uste dut politikariei eskatu behar zaiela, herritarrei baino gehiago. Zergatik, ba, proiektzio publikoa dakatelako, oihartzuna dakatelako, jendaurrean aritzen direlako. Orduan haiei gehiago eskatu behar zaie. Komunikatzeko gaitasuna, ez naiz ari zuzentasunaz eta ez naiz horretaz ari, baizik eta komunikatiboki funtzionalak dira
mezua, nahi duten mezua emateko gaitasuna dute. Erdenari dioten errespetu berbera eskatzen dut nik euskararentzat. Eta norbaitek esango dit, behar bada, ba, hizkuntzek ez baizik eta hiztunek merezi dugula errespetua, ba, bai, behar bada horrela hobeto esan da dago. Askotan esaten da, euskara politikatik kanpo utzi behar dela, baina sentitzen dut, euskara ere gai politiko bada, eta euskaraz egin daiteke eta egin behar da politika. Lehenengo da, kontzientzia hori hartzea. Benetan ohartzen gara honek, pandemia honek, krisi honek, zer utzi duen, eta gero, ze ondorio kaltegarri utz dezakeen. Ba, nik uste dut, diagnosi horretan bat egiten badugu, pues, orduan, benetan, dano sinetzita gaude, geroa, ero euskaratik ereki behar dela. Eta gero euskaratik ereki behar lezen dugunean, ari gara euskalgintzaz, ari gara eragile sozialez, ari gara eragile sindikalez, ari gara herriagintariez, guztiok bihurtu behar dugu sobietu gero euskaratik eraikitzeko. Guazen orduan alternatiba jartzera. Iruditzen zaigulako benetan gero euskaratik eta euskara erdigunera ekartzen badugu, indartsuago atera gaitezkela. Indartsuago atera gintezkela. Eta benetan urrats berri eta jauzi kualitatibo berriak egin genitzakela denok elkarrekin. Geroa euskaratik, hori xe da gaurko gonbidatuek marraztu duten etorkizuna. Horretarako hainbat gako, hainbat erronka jarri dizkigute parean eta hori eustea izango da orain guztion lana. Bihar, beste gai bati helduko diogu, feminismoari buruz hitz egingo dugu eta bia puntua izango da iazko aurreko agintaldian emakume parlamentari gehiago egon zirela Eusko Legebiltzarrean gizonezkoa baino eta ikusiko dugu ea benetan feminismoa agenda politikoan sartu den eta presentzia irabazi duen.